gauza bik markostien gero neure armakatzeko bidea. Bat izan zen, hasien zen Minasen, Bilbon, koinzidu zuen Bandas de Etxebarriko huelga oso luzea eta gogorra. Eta egin zituen egun beten bai eta horremokoan ere bai, Gran Bian manifestazioak. Eta han hasten ziren ostiotzien, eta han bilatzen zituen arenaren altzat. Eta, klaro, nik eskolatik urten dituen, gure eskolea zegoen Palacio Justizian atzean edifizio handian, bomberen edifizio, goie, eskola Minas. Da, ginik hartu behar nituen autobusa Arriagan niruen, etxea etortzeko. Eta pasatu behar nuen hort manifestazioetatik. Eta holango baten harrapostien erdizen, eta ordutik aurrera hasi nintzen, jakin nuen dagoela manifestazioa praten nintzen manifestazioetara. Eta, bueno, han egin dituen neure, injustizia zelako esan zergaitik, gizonak sandizekin eta etorten ziren Gran Biatikoa, gogorra izaten zen. Egurre botestu den. Izen zen momentu bat, harina egon ziren huelgak eta zera, baina hor Franco berak ere bigundu zuen, ja zan, Opustarrak eta honek López honek sartzeko inguruen zan, eta orduen, 59 firmatu ziren akorduek amerikanoekin, eta horra hasi zen industriaren gorakada handia. Eta orduen, langileek hasi ziren ikusten zeurien fabriketan diru asko zuten zutela, baina soldatak oso eskazak ziren, oso eskazak. Eta horregatik izan zen borroka batez ere. Eta gero, horren aparte, gero, hasten zen jentie eskatzen dirua, da opresioaren kontra, paluen kontra, azten ginean askatasuna, libertad, hostia, más palos. Da ordean, horregaten zen momentu bat, da, Bandas izan zen oso importantea zen, mantenidu zen denporazkoan, eta Bizkaia mailan eukizuen solidaridade oso handia. Neakortan eleixatan ere, batzen zen dirue, huelga hori mantentzeko. Karo, orduen oraindik zegoen sindikato vertikala. Baina, ja, hasia ziren komisiones obreras. Fabriketan, eurek, langile borrokalariak, organizatzen ziren komite baten modure, da hanik izurien plataformak eskatzeko, eta holan, nahiz eta batzuk egon sindikato vertikalien, atzien egoten ziren horrek eskatzen, borrokatzen da ziren. Da hori, huelga izan zen oso importantea Bizkaierako. Esan, harin jaue nik ez dut esan du, baina bai, egona ziren huelga, baina niretzako hori zen markatu dena.